por ti. Y aunque lo intentara no podría sin ti. Toda mi felicidad es gracias a ti. Y si yo me muero volvería por ti. Me siento grande por ti. Y aunque lo intentara no podría sin ti. Algún día te vas de casa, yo te llevo a la NASA. Ey, pido un cohete y voy directo a ti. Y si no estoy y algo te pasa, recuerda que todo en la vida cambia. Y no importa lo que pase, te prometo, no te fallaré. No faltarte. Te has inventado la letra. Letra asmatu No dut, bai. faltarte, no faltarte. No faltarte esan behar da, ezta? No faltarte No, esan behar da. te prometo no faltarte. Irakurri ezazu, baina mesedez sentimentua jarri behar duzu hor, eh? Vale, vale. Ederto sentimentuarekin, sentitu ezazu Ez esaten ari dakit zarena. hango doten, eh? A ver. Cortas las palabras lealmente. Y a Dios le doy gracias porque estás aquí presente. Quiero que sepas que te amo eternamente. Que cuando dije sí lo dije para siempre. A tu lado no todo es perfecto, pero sí mejor cada detalle. Dena den eske gauza raro bat gertatzen kantu honetan, ez da? Ozean du izenburua. Ez da agertzen inon. Ez, Horixe. letran eta ez da agertzen. Baina, bueno, lehen egin dugun bezala, bueno, sentipena eta hori garrantzitsua da, baina baita ere ozean batean egon behar duzu igeri egiten, ez da? Ugeriketan eta, orduan, bueno, hori sentitu behar dugu ere, venga, goazen ugere egitera mesedez, Zela. jar gaitezen ozean handi honetan, eta hasiko gara Uger egiten. Venga. Uger egiten. Si algún día te vas de casa, yo te llevo a la NASA. Pido un cohete y voy directo por ti. Y si no estoy y algo te pasa, recuerda que todo en la vida cambia. Y no importa lo que pase, te prometo no faltarte. Ah, ze polita. Ederto geratu zaigu. Baina gu bakarrik ezin dugu, ez da? Arrain gehiago behar ditugu. Mesedez, arrainak sartu daitezela danak hona. Arrain gehiago, olagarroak, tiburoiak, danetarik behar dugu hemen, eh? Mesedez, danak uger egitera. Pero esas que son. Ba orain horrela kantatu behar duzu zuk ere. Sentimentua jarri behar diozu kantuari. Eta mesedez, aurtengo, pasa den urtekoan, ondo egin bazenu, oraingoan primeran egin behar duzu, eh? Pasa den urtean ez da orain. Duela 2 urte? Bai.